Aurrera, aurrera! Kaixo, egunon! Kaixo! Zer moduz? Kaixo! Kaixo, naizen? Zergatik dakizuen nioren txeo naizela? Papela eta tripa hundia, eta zaku bat gauzekin, eta emultzio egoten dira. Txapia, bueno. Zuek zarete 3 urtekoak, ez? Zer nagusia, 5 urtekoa zarete? Konponditu naiz, beste gela batera formar naiz, konponditu naiz. Zuek ez dakaz oparirik. Baiet, hemen jaso egin dut eskutitzak, Hemen dakat, oparik oso polita. Hau, zuek eskatu duzue? Txiko dut hemen? Ez apurtxeko? Zuek segure bat da, bainik. Bueno, a ver. Musikuz kastola. Hemen jaso dituzu zuen eskutitzak, Airo, Maider nor da? Maider, hau da zuen eskutitza? Ze polita, Zer numan gozten duzun? Ze polita! Egia beste bat? Udara? Udara nor da? Zuza, ze polita, Eta hau, Aroa? Aroa? Arrena da? Ze polita, Poli, iremena dezuten guztiak, Ia, haue? Soler? Iruki. Ze polita! Soler,